Liseoteka, zinema ekimen berria izango da Gernika-Lumon. Gernika-Lumoko udaleko kultura sailak proiekzio berezien programa bat abiarazi du. Ostiraletan egingo dena, Gernika-Lumoko udaleko kultura arloak liseoteka jarri du abian beraz, eta herriko kultura eskaintza zabalduko duen ikus-entzunezko proiektu berria dela esan behar da. Hilean bi ostiraletan emanaldi bereziak eskainiko direla adierazi dute Gernika-Lumoko udaletxetik eta Liseo Antzokian izango direla, asteburuetako ohiko saioen osagarri bezala. Liseotekarekin 7. artearen aldeko apostua indartu nahi dutela azaldu dute Gernika-Lumoko udaletik, hausnarketarako eta elkarrizketarako tresna bezala. Ekimen honen helburua gai sozialak eta kulturalak aztertzeko espazio bat eskaintzea dela adierazi dute Gernika-Lumoko udaletik, tokiko ikusentzunezko programazioan begiraden aniztasuna sustatuz. Hurrengo saioa martxoaren 7 izango dela jakinarazi dute Gernika-Lumoko udaletik. Antonella Sudasasi Kostarrikako zuzendariaren Memorias de un cuerpo que arde proiekzioarekin, eta emanaldia arratsaldeko 8 izango dela adierazi dute Gernika-Lumoko udaletik, eta Liseo Antzokian izango dela 5 euroko kostua izango duena. Filmak feminismoari eta identitateari buruzko bere ikuspegia markatutako arau sozial inplizituak aztertzen dituela azpimarratu dute. Bere oroitzapenak eta irrikak euren belaunaldiko beste emakume baten gorputzaren bidez irudikatzen direla azalduz. Dokumentala eta fikzioa uztartzen dituen narratiba bisual bat sortzen dutela ere gaineratu dute. Estoy viva. Y mientras esté viva, no voy a ser una vieja. Y ahora que arde, dejen las puertas abiertas, dejen correr bien el aire.